Arratsaldeon ikusle, zer modu zongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzak 10 ditu, asteazkena da, asteragoaz egunak utzi dizkigun titularrekin. Euskararen Nafar Kontseiluak Nafarroako administrazio publikoetan euskararen erabilera arautuko duen foru dekretuaren proiektua onetsi du. Dekretuaren zirriborro horrek lehengoak baino konpromiso gutxiago hartzen dituela salatu du EH Bilduk. Nafarroako banderen defentsan eta Nafarroako gobernuaren aurka manifestazioa deitu du herritar talde batek hurrengo ekainaren 3. Txeikona txantran bizi den senegaldarra kanporatzeko agindu eman du epaileak. Maria Solana kontseilariak azpimarratu du 0-3 zikloan plaza eskaria egin zuten familiek ez dutela berriz ere eskaria egin behar izango. Iruñako udala prostituzioari buruzko gizarte eztabaidaren lehenengo jardunaldia antolatu du. Nafarroako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak esnea ematen duten latxardien sektorea elkarrekin sustatzeko plan bat bultzatuko dute. Nafarroako enplegu zerbitzuak prestakuntza eta enplegu programa laburragoak eskainiko ditu. Asteazken honetako albisteekin hasteko Euskararen Nafar Kontseiluak Nafarroako administrazio publikoetan euskararen erabilera arautuko duen foru dekretuaren proiektua onetsi du. Euskararen Nafar Kontseiluak Nafarroako administrazio publikoetan euskararen erabilera arautuko duen foru dekretuko proiektuaren aldeko txosten bat onetsi du. Txostena aldeko 16 botorekin, kontrako boto batekin eta 2 abstentziorekin onartu da. Bileraren ondoren proiektua Nafarroako gobernuak onetsiko du, gero Nafarroako Kontseiluari bidaltzeko. Bilkura berean dekretuak ekarritako aurrerapen nagusiak azaldu dira eta Kontseiluaren barruan lantalde bat eratzea ere onetsi dute euskararen lege berri baterantz aurrera egin dezan. Eta albiste honekin lotuta EH Bilduk salatu du dekretuaren zirriborro horrek lehengoak baino konpromiso gutxiago hartzen dituela. Administrazioan euskara erabiltzeko dekretuaren zirriborroari egindako aldaketa kritikatu ditu EH Bilduk kontrako norabidean doazela sinetsita. Dekretuaren zirriborro horrek lehenengoak baino konpromiso gutxiago hartzen dituela salatu du koalizioa abertzaleak. Anautek esan du euskararen normalizaziorako erreminta nagusia dela dekretua, euskararen lege aldatzeko nahikoa adostasunez dela kontuan izanik. Anauten esanetan zonaldearen arabera irizpideak aldatu ditu Nafarroako gobernuak, konpromiso gutxiago daudela azpimarratu du. Zerbitzu zentralei dagokionez, barne funtzionamenduaren atal guztia desagertu dela eta aldi berean funtzio publikoan aritzeko meritu zenbaketa egiteko era aldatu dutela ere azpimarratu du. Ingurumari horretan euskararekiko ausardia eta urrats sendoak eskatu dizkio EH Bilduk Nafarroako gobernuari. Nafarroako ikurren legeak badu oraindik zer esana. Nafarroako banderaren defentsan eta Nafarroako gobernuaren kontra manifestazioa deitu du herritar talde batek hurrengo ekainaren 3. Ekainaren 3an Nafarroako banderaren aldeko eta Nafarroako gobernuaren aurkako manifestazio egin nahi du herritar talde batek. Goiburua, defendamos la bandera de Navarra, gurea defenda dezagun izanen da. Arratsaldeko 6etan abiatuko da parlamentuaren paretik Nafarroako jauregira joateko. Deitzaileek agiria bidali dutena Diario de Navarra egunkarira haien asmoaren berri emateko. Kordobilako kazetak dio hainbat herritar eta talde zibil daudela deialdiaren gibelean, baina zeintzuk diren zehaztu gabe. Agirian irakur daitekenez, lauko gobernuaren Nafarroaren ikurren aurkako mespretsuak eskatzen ditu deitzaileak. Txeikona txantorrean bizi den senegaldarra kanporatzeko agindu eman du epaileak. Paperik gabe dago Txeikona eta kanporatzeko arrisku larrian. Hala ohartarazi dute azken hilabeteotan txantrako bere lagun eta bizilagunek. 11 urte daramatza Iruñean eta poliziek kalean zela paperak eskatu ondoren pasa behar izan du epaiaren aurretik. Joan den astean izan zuen epaiketa eta atzo bertan ezagutu zen sententzia. Kanporatzeko agindu eman du epaiak. Behin-behineko erabakia da eta errekurtsoa jarriko diotela iragarri dute. Hezkuntzan Maria Solana Hezkuntza Kontseilariak azpimarratu du 0-3 zikloan plaza eskaria egin zuten familiek ez dutela berriz ere plaza eskari hori egin behar izango.
Hezkuntza Departamentuaren 6/2017ko ebazpenari errekurtsoa jarri zion herritar batek eta horren ondorioz departamentutik gelditu behar izan zuen 0-3 urtera arteko umeen gurasoek seme-alabak eskolatzeko egin zituzten eskariei erantzuteko prozedura osoa. Kontseilariak argi azpimarratu du aldez aurretik plaza eskari egin zuten familiek ez dutela berriz ere eskaria egin behar izango. Hori oso argi gera dadila nahiko luke. Familia ugarien kasuan aldiz bakarrik egingo da informazio eskari propioa, ez besteetan. Beraz, martxoaren 1-tik 15 bitartean 0-3 hezkuntza zikloan plaza izateko eskari egin zuten familiek ez dute berriz eskari egin beharko. Hezkuntza Departamentuaren 6/2017ko ebazpenari gora jartzeko errekurtsoa jarri zion herritar batek eta ondorioz departamentutik gelditu beharra izan genuen 0-3 urtera arteko umeen gurasoek seme-alabak eskolatzeko egin zituzten eskariei erantzuteko prozedura osoa. Hala ere, gaurkoan aditzera eman nahi dudanez, gaurkoz arazoa konponduta dagoela baieztatzeko tenorean gaude. Izan ere, atzo bertan sinatu bainuenik foru agindua eta hortik aitzin egin zen ere bai ebazpena sinatu. Esan bezala, errekurtsoak aintzat hartzen zituen gakoen aurrean behin betiko erabakia hartu genuen atzo. Batetik, onartzeko baremazioan modifikazioak egingo direla, familien per capita errenta aintzat hartuz, eta bestetik, familia ugariak direnek horren agiria aurkeztu beharko dutela izan ere, aitzinera kriterio prioritario deritzona izango baita. Eta Iruñako udalak bertzalde prostituzioari buruzko gizarte eztabaidaren lehenengo jardunaldiak antolatu ditu. Prostituzioari buruzko gizarte eztabaidaren lehenengo jardunaldiak antolatu ditu Iruñeko udalak abiatze, Andrea eta Iesaren aurkako batzorde herritarrak gizarte kolektiboekin batera maiatzaren 11 eta 25 Nafarroko Administrazio Publikoaren Institutuan eta bertan nazioko zein nazioarteko adituek hartuko dute parte. Herritarren partaidetzako berdintasuneko eta gizartea ahalduntzeko alorrak bultzatu du ekimena. Lehenengo jardunaldi hauek gizarte eztabaida sortu eta herritarren gogoeta bultzatu nahi dute. 3 ardatz hauen inguruan, prostituzioaren errealitatea, prostituzioan aritzen diren pertsonen egoera eta arau esparru desberdinek pertsona horiengan duten eragina. Berdintasuneko eta LGTBIko zinegotzi berezi Laura Berrok, Iesaren aurkako batzorde herritarreko Asun Roldanek eta udaleko berdintasun teknikari Zaloa Basabek aurkeztu dituzte xehetasun guztia prentsaurrekoan. Bertan izan dira baita ere Magali Rodríguez Andrea kolektibokoa eta Kepa Astrain abiatze kolektibokoa. Nafarroako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak esnea ematen duten latxardien sektorea elkarrekin sustatzeko plan bat bultzatuko dute. Esnea ematen duten latxardien sektorea sustatzeko plana diseinatzeko helburuarekin Nafarroako gobernuko eta Eusko Jaurlaritzako ordezkariak bildu dira. Saioa Isabel Elizaldek landa garapeneko toki administrazioko eta ingurumeko kontseilariak eta Bittor Orozek nekazaritza, arrantza eta elikagaien politikako sailburuordeak inauguratu dute. Kontseilariak bi gobernuek abeltzaintzako sektore honi emandako laguntza adierazteaz gain bere garrantzia nabarmendu du, bai ikuspegi ekonomikotik, bai gizarte eta ingurumen ikuspegitik ere. Elizalde kontseilariaren arabera, planaren edukiak jarduera zehatzak ezarriko dizkio Nafarroako gobernuari ekoizpen eredu hori indartzeko etorkizunean landa ingurunean aldeko apustu egiten duten belaunaldi berrientzat eta emakumeentzat errentagarria eta erakargarria izan dadin. Nekazaritzako buruak jakinarazi du maiatzean Nafarroako gobernuak landa garapeneko programan eskatutako aldaketak onetsiko direla, lurraldearekin lotuta dagoen produkzio eredu edakorreko eredu bat finkatzen aurrera egiteko. Horrela, goi-mendiko eremuetan konpentsazio ordainketa handituko da eta hektareako 71 eurotik 106,5 eurora izatera pasatuko da. Mendi eremuetan 51,19tik 76,79ra pasako da. Muga naturalak dituzten eremuetan era handituko da konpentsazioa 40 eurotik 60 eurora hektareako. Bestalde, Bittor Orozek adierazi du balio kate osoaren gogo eta integrala egingo dela sustapen planaren barruan.
Nafarroako enplegu zerbitzuak prestakuntza eta enplegu programa laburragoak eskainiko ditu. Nafarroako enplegu zerbitzuak Nafar Lansare eskubide sozialetako departamentuaren mendekoa denak 914 plaza eskainiko ditu maiatzetik aurrera prestakuntza eta enplegu programa integratu berrietan, horietatik 400 iraupen luzeko langabentzat nagusik izango dira. Formula berria lantegi eskolen antzekoa eta eskaintza apirian onetsi zuten, besteen aldean laburragoa dira 2 eta 11 hilabete artekoak. Irabazi asmorik gabeko toki erakundek egiten dituzte eta enpresek eta prestakuntza zentroek lagun dezakete. Guztira 51 prestakuntza ekintza dira eta horietatik 6 maiatzean bertan hasiko dira. Guztiek orientazio individualizatu eta laguntza eskaintzen diete ikasleari. Miguel Laparrak eskubide sozialetako lehendakari ordeak programa integratu hauen lehen deialdiaren oso balorazio positiboa egin du, erakunden eskaerarengatik eta gazteentzat, errenta bermatua jasotzen dutenentzat eta iraupen luzeko langabentzat diren enplegurako prestakuntza programetan egindako inbertsio handiarengatik. Eta gaurko albisteekin bukatzeko egunero Nafarroako hainbat herritan euskararen abenturan ari diren hoiek ezagutzeko, haiekin elkartu eta euskaltegiak ezagutzeko bisita egin dute Nafarroako eragile politiko, sozial eta sindikalak. Zoragarria izan da beste behin Euskal Herriko errepideak zeharkatu dituen korrika, gainera, Iruñeko amaiera eguna zirraragarria izan zen, inoizko korrikarik indartsuena zalantzarik gabe. Ez dago korrika ulertzeko egunero AEKaren euskaltegietan ari diren irakasleak eta ikasleak aintzat hartu gabe. Korrika erraldoi horretatik jeitsi eta eguneroko lan horren txikian bezain garrantzitsuan murgildu. Horretarako Nafarroako eragile politiko, sozialak eta sindikalak euskaltegian izan dira egunero eta Nafarroko hainbat herritan euskararen abenturan ari diren herritar horiek hobeki ezagutu, haiekin elkartu eta euskaltegiak ezagutzen. Maiatzak 10 ditu gaur asteazkena da, goazen eguneko albisteen errepaso egitera. Euskararen Nafar Kontseiluak Nafarroako administrazio publikoetan euskararen erabilera arautuko duen foru dekretuaren proiektua onetsi du. Dekretuaren zirriborro horrek lehengoak baino konpromiso gutxiago hartzen dituela salatu du EH Bilduk. Nafarroako banderen defentsan eta Nafarroako gobernuaren aurka manifestazioa deitu du herritar talde batek hurrengo ekainaren 3. Txeikona txantran biziden senegalarra kanporatzeko agindu eman du epaileak. Maria Solana kontseilariak azpimarratu du 0-3 zikloan plaza eskaria egin zuten familiek ez dutela berriz ere eskaria egin behar izango. Iruñako udalak prostituzioari buruzko gizarte eztabaidaren lehenengo jardunaldia antolatu du. Nafarroako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak esnea ematen duten latxardien sektorea elkarrekin sustatzeko plan bat bultzatuko dute. Nafarroako enplegu zerbitzuak prestakuntza eta enplegu programa laburragoak eskainiko ditu. Eta hauxe izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan. Bihar arte. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.
Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean, zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.